maketak gara. Euskerarik onena erabiltzen dena. A ver, a ver. Dena batera, hostia. Venga, berriro, berriro. A ver. Haserrea, amorrua edo sumindura, pertsona batek berari egindako eraso, laido, kalte edo ezetz baten aurrean sentitzen duen ordainezko edo errebantxasko emozioa da Wikipediaren arabera. Tra, tra! Eta argi dago, Wikipediak dioena beti, beti, beti dela egia. Wikipedia sarean sarana. Internetek esana? Klitoris. Hauek haserre dauden emakumeak dira. Sartu bideoa. Bideoa? Bideoa? Sartu bideoa, hostia! Bideoa sartzeko! Dios, sartu bideoa! Oso ondo, oso ondo. Kamerari begira ezta. Galdu dugula zer? Ez, lasai ez nago haserre, ez benetan ez nago haserre ez. Oso ondo, eh? Nago haserre, ez. Puta me cago en san periquitín! De bastos y son periquitín! Oso ondo! Ez! Zer nahi duzu? Maitia? Ez! Ez nago zerre? Ez! Benetan! Ez! Mila eta kakasarra mekaguen! Oso da. Ezaguna egiten zaizu, agian, zu inoiz haserretzen ez diren horietakoa zara. Orduan, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! Badakizu, lehengo egunean, hamaiketako batean, Benediktak ez zuen ezer jan nahi. Eta nik, kezkatu nengoen noski, eta galdetu nion. Zeriaka edo eta alergia duna zara edo zer... Alergia duna! Utsiko zuitz egiten, hombre! Alergia duna, alergia duna, Jesus! Ez izan nahi jojorra nirekin, otoi. Eta Benediktak ezetz, nire burua zantzen ari naiz. Eta nik, a ber, hau janari osasuntxua da. Kinoa eta txorizoa! Noski? Beti da ni! Noski? Eta bera! Tofu txorizo! Izki, oiz! Eta bera! Que me estoy cuidando! Ah! Autozaitza! Osea, autozaitza! Ez behar da! Ez da! Cuidado, porque beste gauzatzen zintaz! Ezki, no, ezin du! Ah! Orduan ulertu nuen, telebistan esaten duten bezala. Porque jo largo, hortxe dago autoestimaren gakoa, hain zuzen ere. Ez ezazu zure burua den bezala onartu! Eraldatu zure burua behar den modukoa izateko! Zaindu zaitez! Eta horretarako, sufritu behar baduzu, hobeto! Hostia, kontatzen ari zarete! Niri bost Benediktaren kontu hori, benetan, niri bost! Bost mila milioi piper usteldu eta gainera! Benedikta! Beitu, haserreari buruz ari gara orain! Haserreari buruz, joder! Hostia malaikatu aia, kagoen sortz! A ber, mesedes, aizpatasun apur bat, mesedes! Agian berak esaten zuen... Zer, klaro, goze bazara ba, normala, zer egotea... Begira, utzi txorakeriak mesedes, ia zentratzen garen pizkatxo bat! Gogoratu, emakumea, Eva eta Adanen garaetik diseinatua dagoela gizonaren txatatxegina izateko! Izan ere, gure jatorri judukristau honen arabera, Adan asperturik zegoenez, eta telebistarik edo wifirik ez zegoenez, jangoiko patriarkalak eman zion! Beraz, gure lana ondo betetzeko, hots, entretenimendu lana ondo betetzeko, zera izan behar gara. Politak! Ara! Irri barretsuak! Ea! Adeitsuak! Eta benpekoak! Jai, jai! Hori zera! Hori
ze, emakume bat aserretzen bada, gido jaldatzen ari da. Korten, joder baietz, irribarritxu ez bat zaude, ze bordea zaren, amargatuta zaude, pauzorpegi hori neska, hain polita izan da. Norbaitek esaten badizu berriro, pauzorpegi hori guapa moñoña. Baina zuzta dute, zer dela eta egon behar gara gu, irribarritxu? Gaia serio bada irribarritxu egon behar gara? Ea enteratzen zaren. Ez naiz ona etorri, zure bizitza atxeginagoa egiteko. Ez naiz zure morroia, baina ez banauzu, errespetuz tratatzen. Zure marroia izan naiteke. Kontuz, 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 kontuz. Eztabaidatu dezakegu haserretu gabe, denok dakigu. Baietz, baina batzuetan, hain gaude kokoteraino, nongiarrak uskurtu egiten zaizkigun, gorputzeko temperatura igotzen zaigun bapatean belarria ikea dari eta noski, gertatu beharrekoa gertatu egiten da. Baditugu arrazoiak haserretzeko, eskini, haserretzen naizen bakoitzean, errudun sentitzen naiz. Normala, zueta denak. Horregatik betetzen ditugu mindfulnesseko ikastaroak. Gure haserrea indarra, boterea eta izaera gogorra dirazteko privilegioarekin jaio izan bagina, ez gineateke errudun sentituko. Lastana. Lastana, lastana, ostia! Ez que zizik ezin nuru izan, mindfulness, mindfulness! Lajatu zan, lajatu zan, jartzen zara, jartzen... Euskeraz! Euskeraz! Kakasarra! Baina gogoratu, zu, inoiz haserretzen ez diren horietakoa bazara, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai!